kontu zaharra da, baina emakumeak tradizio handiko ospakizunetan duen parte hartzeren inguruan hainbat eta hainbat eztabaida sortzen dela. Eta bihar zinemaldia hasiko da, eta hain justu, bihar estreinatuko da Alardearen seme-alabak izeneko dokumentala. Ikusmin izugarria piztu du eta zinemiran parte hartuko du gainera Jone Karresek besteak beste sortutako dokumentalak. Bai Irunen, bai Hondarribian, izugarrizko ikamikak sortu izan ditu eta dokumentala horren inguruan dago eta sortzaileetariko bat hementxe izango da Jone Karres, hain justu ere, dokumentalaren sorburua non dagoen, zer erakutsi nahi izan duen, zer aztertu nahi duen, eta horri guztiaz hitz egiteko. Baina tamalez, horrelako eztabaidak eta horrelako sesioak ez dira soilik Hondarribian edo Irungo Alardean izaten, baizik eta azkeneko adibidea, asteburu honetan bertan, Naparroan izan dugu. Elbeten izan da eta mutildantzari lotua izan da. Han ere hainbat ikamika izan da, orain 10 bat egun, irailaren 8an Hondarribiko Alardeko irudiak dituzue. Etzen aurreko urteetan adinako ikamikarik eta liskarrik izan zorionez, pixkanaka hori ere baretzen ari da, baina tamalez oraindik ere txistu eta irainak eta horrelakoak ere entzuten dira. Esan bezala, Jone Karres, Alardearen seme-alabak dokumentalaren sortzaileetariko bat gurekin izango da bere esperientzia kontatzeko. Eta esan bezala, Elbeten asteburu honetan beste ikamika bat sortu zen mutildantza zela eta mutildantzan, normalean mutilek hartzen dute parte, mutildantzariek, eta gero, azkeneko urte hauetan emakumezkoek ere hor parte hartu nahi izan dute eta halako ikamika bat izan zen, han ere nolabait galerazi edo txistu eta oihuak eta entzun behar izan zituztelako. Eta eztabaida honi, heldu behar diogu hain justu ere, eta gonbidatuak aurkeztuko dizkizuet. Jone Karres, alde batetik, dokumentalaren sortzailea, bestalde Elurre Iriarte, asteburu honetan gertautakoa bertatik bizi izan zenuena, eta Izaskun Larruskain, Hondarribiko Jaizkibel Alardeko kidea. Ondo da, baina gogoratu egin behar dugu, gogoratu egin behar dugu aurreko asteburu honetan Eleten mutildantzaren egunean zer gertatu zen. Baztango herrietan aspaldi piztu zen emakumeak mutildantzan parte hartzearen inguruko polemika. Elbeten esaterako zalaparta sortu da asteburuan. Ni sartu nintzen, eta orduan hasi zen batzuk irainka, beste batzuk oihukat. Zenbait herrietan aspalditik dantzatzen dute emakumezkoek eta ez dago problemik, baina bertze herri batzuetan problema sortu da. Gatazkaren beldurrangatik emakumeak ez dute parte hartu dantza horietan. Nerekin dantzatu nahi ez baduzu, emakumeak ez dantzatzeko helburu horrekin, ez zaude errespetatzen nahi. Gabon Elurre, hor ikusten zaitugu, ez dakit protagonistetariko bat izan zinen, baina han bertan zinen eta zer gertatu zen? Konta iguzu, nola bizi izan zenuten gertatutakoa? Bueno, holako gauzak egirran beldurrez bizitu zuei, ez da bat erosoa eta ez da bat goxoa irainak eta holako gauzak jasotzea. Nik uste dut, aurkezpenean nahitu duten engatik eta pitete entzun dudan engatik uste dut testu ingurua pixkete kokatu behar dela. Ez, Elbeten ematen durai aurten izan dela holako gauza, baina, holako gauza gertatu izan dira lehen ere bertze herri batzutan, eta orden badugu zoritxarrez esperientzia edo ez dakit nola den ez da esperientzia, baldin badugu beldurra holakotan sartzeko da, lehen izan ditugulako zere holako gauzak bertze herri batzutan edo bertze momentu batzutan. Asteburu honetan Elbeten gertatu da, eta holako jartzun hartu dut pensatzen dut alkatea hortzegoelakoz. Baina hau ez da gauza berrie, emakumek dantzatzea ez da gauza berrie. Noiz dator gutxi gora bera? Nik ez dakit kokatzen alden, bada, beti justifikatu alizateko behar dituzu datuak eta hola, baina 70. hamarkadan ja erratzun baziren emakumeak dantzatzen zutenak eta etzen japasatzen. Etzen ezer pasatzen? Ez. Beraz aurrera ez atzera egin dugu? Hoi da. Zenbait herritan bai. Karo, hoi da, pixkete testu inguruan eta kokatzeko, baztanek 15 herri ditu, herri bakotxak bere realitatea du, eta herri bakotxak ere bera garapen desberdina eman du gai honekin ez, herri batzutan galdu dira mutildantzak, bertze herri batzutan berreskuratu dire, eta berreskuratu dire emakumezkoek ikasi dituztelakoz eta dantzatu dituztelakoz. Bertze herri batzutan urtetan dantzatute gizonezkoek, hasi dira emakumezkoak, hasi gara emakumezkoak sartzen eta ez da japasatu. Bertze batzutan igual irainen bat ez dakizer, baino segitu du, hoi da, 15 herri eta 15 realitate dire.
Eta helbeten, aurten adibidez, pixkete balantze bat egiteko eta ikusteko zer den horko diagnosia nahi bauzu, 15 herritatik herri hontan bakarrik izan dira istiluak. Bai. Eta istiluak eragiten dituztenak, txistuak, irainak, gehiengo bat da, gutxiengo bat, bakan batzuk? Ez dakit, erten ikustute badela jende haunitz tradizioaren izenean edo hola izan da beti eta orden zai dire emakumezko hauek dantzatzen eta badira haunitz. Nik uste dut ganden egunean ikusi ahal izan nuenez zuen notizia txiki hortan galdetu zieten bi gizonezko, gaina adineko gizonezkoek eta hoxe batek errantzuen, ez mutil dantza da, beraz gizonezkoek eta bertzak errantzuen deretxoa izan dute doike emakumezkoek ere orden. Nik uste dut denetarik badela hor, ez dakit, ez nuke jakinen. Tradizioarekin hori pasatzen da nik ustez, zautu dugula eta orduen aldaketa bat ematen denean batzui gehiago kostatzen zaie, baina erten atzut, gainera aurten ikustut izan dela jende haunitzek parte hartu izan du eman diren 12 dantzaldi horietan edo dantza erakustaldi horietan mutil dantzetan. Leteko asteburu honetan jakin dugu, baina askoz ere kontu zaharragoak dira alardekoak, bai Hondarribian eta baita Irunen ere. Nik aipatu dut, eta uste dut errealitatea dela, izaskun pixkanaka gauzak bere onera etortzen ari ote diren edo. Baina nahikoa eginda? Helburua lortuta dago? Ez. Egia da, aurten oso urte polite izan dela eta aurrero paso bat galanta eman dugula. Egu oso posi gaude aurten gertatutakoekin, bai gure jendearekin, kanpoan zegoen jendearekin, gure helburua oraindik nahiko urruti dago zoritxarrez. Badakigu jarraitu behar degula lanean, badakigu hori dela bidea, aurten ikusi dugu urte guztian zehar jorratu ditugun gauzak erantzun bat jaso izan dugula eta hori oso positiboa izan da, baina oraindik jarraitu behar dugu hortan. Eta lan horretan zer jarraitu behar da? Bertako erakundeetatik, goraoko erakundeetatik, non dago neurria, zein izan daiteke irtenbiderik eraginkorrena? Zuk aipatu dituzun bi gauzak. Nabaria da bereziki Hondarribiko udalak zerbaitin behar dula. Esan behar dugu aurten saiakera bat egondu dela eta udala ere parte hartu dula lehenengo aldiz. Nabaria izan dela bereziki aurten izan da Jaurlaritzak gurekin harremanetan jarri zela, gurekin eta alarde pribatuarekin eta bere aldetik sumatu dugu bultzada bat. Eta bultzada hori oso nabaria izan da eta guretzako izan da haize freskoa bezala. Bengoz, 17 urte ondoren ikusten dugulako bidea hau dela eta hortan jarraitu behar dugula beraiekin lanean, elkar hitz eginez, zen hori da ez duguna lortu eta hori lortu behar dugu. Gauzak hitz eginez konpontzen dira eta hori lortu behar dugu. Elkarrekin iseri, hitz egin eta poliki-poliki jarraitu hartu dugun bidea. Hori neurri batean gaur egungo egoera konpontzeko izango litzateke, pentsatzen dut etorkizunari begira heziketa ere garrantzitsua izango dela. Noski. Nolabait ere eskubide berdintasun hori ondorengoei zabaltzea. Noski. Kontutan oki behar dugu... Baduzu ekimenik edo horretan edo? Bai. Garbi oki behar duguna da, guk eskatzen duguna ez dela kapritxo bat. Eskubide bada. Gure herriko jaia da, gure herriko jaia hartu dute eta privatizatu indute, eta hori oso larria da. Udalak hori utzi du, eta horre udalak badaka zerresanik hori konpontzeko. Eta dudari gabe ikusten baditugu, agertzen ari diren irudiak, neska gazte asko daude hor oraindikan 16-17 urtekoak eta 20 urte daramagu hontan lanean. Orduan zerbait ez da ondo egin, hor jarraitzen dutelako olako iritziakin. Hezkuntza oso importantea da. Gu aurten jain genuen lan bat, lan hortan Hondarribiko eta Irungo ikastetxeekin, gazteekin hitz eginez, gazteak oso pozik agertu dira, askatu digute nahi dutela hortan jarraitu. Aprobezatuko dut esateko, zen egun hauetan entzun dut askok oso eskatuta daudela, guari garelako diru eskatzen eta ez dakizartako diru hori, gu eskatzen dugun dirua, bereziki Jaizkibel konpainiak ez dugu diru asko eskatzen, baina jasotzen duguna da hezkuntzarako. Gu hezkuntza hori martxan jarri dugu, Hondarribiko ikastetxetan egiten ari da, eta Hondarribitar guztientzako, ez guretzako. Hondarribiko herriantzako ari gara lanean, eta hori oso garbi daukagu. Hemen garbi utzi nahi dugu, bestelako iritzia duten ekideak ere gonbidatu ditugula, baina guztiek ezezko esan dute, beraien argumentuak eta badituzte, eta gero zuei galdetuko dizuet, beraiek emateko modurik ez dute egin, ez dute etorri nahi izan, aukera mantzeien, eta nahi izan ezkero, zuek ere parte hartu nahiko duzue, eta debate saio osoan moduan,
telefonoz deitu dezakezue eta sare sozialen bitartez, zuen iradokizunare luzatu dezakezue, baina jakizue gai honetan parte hartu nahi izan ezkero behintzat, telefonoak zabale ditugura eta nahi izan ezkero parte hartu dezakezuela. Herrian bestelakoan, giro nahasi hori, liskar kontu hori, egun horretara bakarrik zehazten da, edo ze giro duzue zuen artean, aldeko eta kontrakoen artean, parte hartze horren aldeko eta kontrakoen artean, urtean zehar. Gai hori ateratzen denean, eta bar. Ze argudio dituzte kontra egiten dutenek? Argudioak nabaria da ez dakatela oso garbi, zen bestela hemen egongo ziren. Azkeneko urtetan, urtean zehar ja bizitzen gara normaltasun, entre comillas, normal batian ez. Lehenengo urtetan oso urte gogorrak izan ziren. Bildurra genuen, ez ilan sortzian, urte guzian zehar. Oraindik badago jende asko bildurra hori ezin dula jasan. Baina azkeneko, nik esango nuke, 6-7 urtetan, urratzez urratz aurrera jungera, gazteak parte hartzen dute gurekin, aurrak ere, familiako konpainia bada, eta orduan sumatzen dugu, kenduta kale nagusia beste kaletan ez dago larasorik. Eta gero bukatzen denean alardea edo bai Guadalupen mesan, edo beste tokitan, beste jendekin ibiltzen garela, lasaitasun guztiz, kuadrillak elkartzen gara, beste giro badago. Eta urtean zehar, nik uste dut, orokorrean nahiko giro paketsuan bizi garela. Aurten esan dugu, aparteko liskarrik ez dela izan, baina ondorio larriak izan ditu, eta bereziki, bilduko, Hondarribiko bildun, esan genezake, halako krisi bat eragin zuela, kideetariko batek, nolabait barne arauak hautsi eta parte hartu zuen, eta gero dimisioan eman behar izan zuen, eta ari babesa edo atxikimendu erakutsiz beste 3 lagunek ere, beste 3 zinegotzik ere, dimisioan batzuten. Ze iritzi duzu izan duen eragin politikoaren inguruan? Bueno, asko galdetu digutez, jakin nahian pixka jaikibelek edo guze pentsatzen dugun. Gu hortan ez gara sartzen. Bildu da, hau erabaki politiko bada, eta orduan gu hortan ez gara sartzen. Ikustut hemen asunto honekin erabakia ez dela bakarrikan alardea. Nik pentsatzen dut, Bildu partidu bezala berdintasunaren alde jokatzen dula Euskal Herri osoan eta Hondarribian afektatzen du modu batean, beste toki batzutan beste modu batetan. Orduan gu hortan ez gara sartzen, badire toki desberdinak edo erakunde desberdinak, adibidez pelikula, Bildu edo beste bakoitzak egiten du usten duna alduna lagundu arazo hau konpontzeko. Binon, guk hortan ez dugu zer ikusirik. Jendea deikari da, baina guk onuntza gonbidatu ditugun, platora gonbidatu ditugun ekiden moduan, nonbait ez dute hitz egin nahi, jakizu hemen ez dugula inor jaten, bakoitza bere iritziak eta argumentuak emateko eztabaida maila da hau, eta bakoitzak duen iritzia du, eta iritzi hori errespetuz azaldu ezkero, uste dut beraien ekarpenara egingo luketela, eta berriro diot, deitu lasai, eta hitz egin ere bai, edozeinen iritzia, errespetuz emandako iritzia, onartzeko pres gaude eta. Hemen lehen mai berri hau, mai tikiagoa batontzen ari ginen bitartean irudi batzuk erakutsi dizkizuegu, alardearen seme alabak dokumentalaren irudiak erakutsi dizkizuegu, eta esan dizuegu sortzailea hemen dela gurekin. Jon Karrez, Gabon. Kaixo. Oso okerrez palima naiz, Alemaniatik etorri zinen orain dela 6 urte, soziologa zara, zer bultzatu zintuen dokumental hau sortzera, dokumental hau egitera? Gauza ezberdina, zeren, euskaldun alemana izanez, eta alemanin ikusentzunak eta soziologia ikasi nuena, han ere, nire ikerketan, beti izan dut interesa identitate kontuekin, erritualak, festak eta tradizioak, horrekin ja ikusi izan dut. Honetorrita, oain dela 6-7 urte, topatu nintzen gai honekin eta oso interesgarria iruditzen zaidan ikerketa bat egitea eta ulertzea zer gertatzen den. Eta niretzako interesgarria zen, ikustea zer gertatu den, zergaiti gertatu den, eta gero hau ere, aurkeztea, gizarteari aurkeztea, zeren usten dut, prentxan irakurtzen deguna eta ikusten deguna oso azalean gelditzen da eta ez da sakontzen. Askotan ikusten dugu arazo bat dagoela, ez dakugu zergaitik. Eta hori izan zen ere motivazioa gero dokumental bat egitea, beti izan du gogoa eta nire lehenengo historia izan da, eta hortan sartu nintzen, nuen dela urte pare bat, eta ja urtero festa ezagutzen, kontaktoak, harremanak egiten, garoa eta gero protagonistak izan denekin, eta horrela izan da. Horlagintxo bat besterik ez duzu ikusi, eta jakizue, bihar hasiko den zinemaldian, 71. zinemaldian, zinemira saioan lehiaketan parte hartuko duela, Euskal Irrati Telebistak ekoizpenean lagundu du gainera, beraz, inok ikusi nahi izan ezkero, dokumental osoa ikusi nahi izan ezkero, gonbitea luzatuko dizueko mendik. Zer erakusten du zehatz-mehatz
alardearen seme-alabak dokumentalak. Nahi dugu erakutsi, lehendabizi, zer sentitzen du jendea alardearekin lotuta. Zer da festa hau jendeantzako. Hori oso garrantzitsua da hori erakustea, ez? Ez da edozein festa oso garrantzitsua da herriantzako. Erakusten dugu zer den alardea historikoki, zer ospatzen den, ez? Egiten dugu pixka bat ibilbide historiko bat, historiadore batekin. Gero, erakusten dugu ja sartzen geha arazoan, erakusten du zer den alarden konposizioa, nola dagoen, kantinera dago, generala dago, baina ulertzeko nola dagoen ipinita, ez? Eta gero ja sartzen geha arazoan, kronologikoki kontatzen dugun gaur egun arte hasieratik, eta gaur egun arte nahi izan da garapena eta ibilbidea emakume parte hartzen gaiarekin lotuta. Eta Euskal Telebistaren irudiekin, beraz, artxiboarekin, eta horrez eskertuta gaude, zuek utzi diguzue zen artxiboa hau ere erakusteko, ez? Ikuspegi guztia jorratu dituzue? Klaro, hori da izan da pixka batzuk leheno aurkeztu dezuna, sailtasuna izan da tradizio alde edo betiko alardeko iritzi gehiago lortzeko, ez? Hor pixka tankamotxa gelditu da, eta niretzako arantza bat izan da, ikustea, tradizioaldeko oso ez egon boluntadea handirik hor parte hartzeko, ez da. Urteak saiatu naiz, 3 urte beraz, jende askokin hitz egin dut, eta hor parte hartzen duten kargu altukin baita telefonoz oso interesgarri izan daien iritzia jakitea, baina galdetzen unean ja elkarrizketa egiteko eta ja atzera botatzen ziren. Orduan pena horrekin gelditu naiz, eta niretzako oso ekarpen balioagarria zen, zeren nire egitasmoa zen iritzi guztia jasotzea, erakustea zer dan eta zer diren pentsamendu ezberdinak, eta elkarrentzutea hori da klabea, beti arazo guztiekin, eta hemen hori ere gertatu da. Ikusten duzunek guk arazo berbera izan dago. Gonbitea den iluzatu diegu eta alde batekoek ezezko esan dute. Eztabaida zabaldu nahi dut, Euskal Herriko ohitura tradizionalak matxistak dira? Nik uste dut ez direla Euskal Herrikoak. Ohiturak edo tradizioak nik uste dut lotu behar ditugula espazio batekin. Eta ohitura hauek aspalditikan etortzen dira. Eta aspaldian espazio hauek, espazio publikoak gizonanak ziren. Emakumeak itxian egoten ginen. Orduan, denborarekin emakumeak jungera hartzen beste esparruak, bai kultura, kirola, jungera hartzen poliki-poliki. Nio indikan gelditzen di esparru batzuk oso lotuta daudena sentimenduekin. Eta esparru horiek oraindikan ez ditugu lortu. Orduan, ez dut horrekin lotuta dagoela, ez? Ez dela bakarrikan hemengoa kontu hau da zoritzarrez, oraindikan oso zabala. Eta hemen toki batzutan lortzen ari da. Donosti lortu zen, baztanen ere beste herri batzutan lortzen da. Orduan, segun eta zeinek hartzen du ze erabakia, ondorio izaten da bata ala bestea. Izaskunekin ados? Ni erabat ados nago Izaskunekin, ez? Espazio publikoa oso klabea da olako gauzetan. Tradizio bat, erritual bat da nolabait, eta balore simboliko oso handia dauka. Hori kontuan izan behar da, eta gure pelikulan ere egin dugu pixkat irakurketa antropologiko hori, ez? Balore simboliko hori horregatikan sortzen den arazoa zeren, ez da edozein festa, ez da bakarrik ondo pasatzeko zeren, hor balore simbolika dago, eta espazio publika betidanik hor gizonena zen, orduan hor sortzen da arazoa. Nik uste ez da bakarrik nire iritzia da, Euskal Herriko arazoa edo Hondarbiko arazoa, gerta daiteke leku guztietan. Zuk Alemanian behar bada antzeko kasurik ezagutzen duzu? Bai. Bueno, konkretuki guain ez nahi sartu hortan, baina bai, bada entzun dut, eta antzeko igual beste moduz, baina bai, badaude. Igual Babieran edo, bai. Nik arras konforme berak erranduenekin ez, espazio publikoak beti historikoki gizonezkoenak izan dire, baina tradizioak nahi bauzu gizarte matxista batetik datoz, baina gaur egun badire tradizioa honitz, preziski mantentzen batugu izan da, aldatu direlakoz eta gaur egun ez direlakoz baztertzaileak edo matxistak. Badire, baztanek baditu tradizio pila bat eraldatuz, gaur egun ez direnak matxistak, nahiz eta hala heldu direz, patriarkatuaren gizartetik, baina hor daude inauteriak, denok parte hartzen dugu inauterietan, hor daude zikiroiateak, bestetako edozein ekitaldia, bastan zopak,
guzti horietan gaur egun jaztire matxistak zentzu hortan, denok parte hartzen aldugulakoz. Alderik badagoela esango zenukete, esate baterako Hondarribi eta Irun hirigune desenteak dira, baztan bestalde nekazal eremua da. Alderik badagoela esan zenezakete, berdintasunaren urratsak moteltasun berarekin ari gara ematen hirigune zein nekazal inguruetan? Nik uste dut, iritzi pertsonala da ere, Hondarribiko eta Irungo ereduak ez direla eredu positiboak, eta zoritzarrez toki batzutan eredu hori hartzen ari direla, ez dagolako mugatua. Eta ez deula zer ikusirik ez Irun eta Hondarrbi bi naizta egoera berdina izan, alardeko asuntua da, zeharo desberdina da herri bateko eta bestearen bai inguru sozioekonomikoa, bai gizartea, bai ohiturak, desberdinak dira. Eta zer ikusirik, batanekin minon. Azken finean, barruan dagoen hori antzekoa da, hartu dute eredu negatibo bat, nire ustez. Nik ez dakit pensatzen dut, zenbat eta jende gehiago izan horre eztabaidan, zailago izin de ados jartzea, ez dakit, baino baztanek zer du, biztanleri gutxi dire, gutxi gara, orduen pensatzut erresago dela ere, herri txiki batean, aniz bezalako herri txiki batean 70 biztanle, zaila da hor liskar bat sortzea, ez du zentzuik, elkar bizitza arras hurbilekoa da, onerako eta txarrerako, eta pensatzen dut, baztango zenbait herrietan horregatik ez dela eman olakoik, eta gero, bestetan denok parte hartu behar badugu, eta alako ekitaldi batean, 150 ez badu parte hartu behar, utxun potoloa dago, orduen, posible da, erresago ematea nahiko nuke, ala izatea eta hortan saiatzen nahi gara dudik ez. Esatzen detena Irun eta Hondarribin, herri izazkunek esan duen bezala, herri oso ezberdinak dira, eta karakteristika ezberdinak ditu, eta horrek ezer ikusi du, gero nola kudeatzen diran gauzak, eta nola garapena aukitzen duen, ez? Eta hor ikusi da, Irun eta Hondarribin artean adibidez, oso ezberdina, oaintxe bertan beste momentu ere egoera ezberdina da, herri batean eta bestean. Merezi du, nolabait ere tradizioaren izenean egiten diren ospakizun hauetan, jaietan murgilduta, eta gainera, zenbait kasutan gainera, bertako jaietako egun handia da, merezi du tradizioaren izenean horrelako liskar kasu batzuetan ailegatzen diren neurritaraino ailegatzeak, ze zentzu dauka horrek, arrazionalki? Ez dauka. Liskarrak ez dute inungo zentzurik, minon burrukatzea honengatik noski daukala zentzua. Zen gu aspalditik hasi ginen, eta izugarrizko posa handia da eta oso polita da ikustea gure gazteak. Guk ez bagenun hau hasi eta ez baginen hasi hontan, eta ez bagenun hau bultzatu, ni adibidez nire etxean, nire alabak ezingo zuten parte hartu, eta oso ondo pasatzen dute. Beraiek jai giroan pasatzen dute, badakite zer den alarde bat, badakite zein den gure helburua, ulertzen dute zer nahi dugun, eta badakite ere gogorra dela, zen gaizki pasa dute ere, binon ulertzen dute ere, eta orduan gazteri bezala ere, gaztiak eta ez direnak hain gaztiak, jakitia hor badagola zeo zer, eta lortuko dugun zerbait oso aberatsa da. Herriantzako ez bakarrikan guraldeko jendeantzako, beraientzako ere hezkuntza prozesu bada, eta ikustea emakumeak bizitzan zehar lortu bitugun urratsak poliki-poliki jundirela eta kostatu direla, bada beste modu bat bizitzeko. Noski izango zela askoz ere ederragoa, liskarrari gabe behinon, iritsiko da. Tartea zabaldu behar diogu izan ere, eta zinez eskertzen diogu, dei bat dugu. Elbetetik gainera, Gabon ongi etorri. Kaixo. Nortzara? Ni Raquel Goñi naiz, elbetearra naiz, eta berez eskatu diate, elbetear batzuk, alkatea barne eta hola, pixket gure iritzia ere ematea, ez? Eta gusta hondiz hartzen dugu, Raquel, esan nahi duzuna. Ez da berez bakarrik nirea, nireak ere emango ditut, baina, pixket kezkatu ekez afera honekin, eta batez ere, dugun izaerarekin, jendeak ez du parte hartu nahi, eta azken finean, hemen azalpenak behar dira, ez? Orduen, nik uste dut aurtengo jarrera ez dela ulertzen iazko jarrera jakin gabe, ez? Iaz ere liskarrak egon ziren, alde bietatik irainak egon ziren, momentu txarra izan zen ere bai mutilantzetan sartzeko aukera hartutakoa, hain zuzen ere, lehengo urtean saiatu ziren neskak dantzatzen zikiroaren egunean. Zikiroan da herri bazkari bat, non, badakigu herriko bestetan zein ongi pasatzen dugun, eta horre afera, nahiko
zakartu zen alde bietatik, ez? Orduen, aurtengorako pentsatu zena zen, bertako herriko talde bat osatzea, talde horrek dantza zezala ordu batean, eta gero neskeketan nahi bazuten, gero 10etan mutilantzen orduan ere dantza egin zezatela, ez? Gauza zen pixket zela ongi espliketu, edo ez dakit nola gertatu zen, eta gauzak nahasi egin direla. Lehenik eta behin, herritarren aldetik barkamena eskatzea aurtengo irainengatik eta ez baitere goxua, baitere ez dakit. Nik uste dut gauzak solastu behar direla. Eta, bada, baztanen ikuspuntu bat, non mutildantza, arraspoieti duritzen zaigune gizonek dantzatzea. Gerran mutilek ez dira asistetzen, mutilak ziren morroiak, baserrietan lan egiten zuten morroiak, eta horiek ez dira asistitzen, orduen ez zuen inork dantzatuko. Baina, haien, islada irudi edo nolabait ere izan daitezke gizonak, eta egin batean, dantza hori nahiko, solemnidadea edo badauka, eta, batzuei gustatzen zaigu zehazki dantza hori gizonei dantzatzen ikustea. Zu beraz, Raquel, soilik gizonek dantzatzeren aldekoa zara? Ez, zuzenki ez da hori nire iritzea, baizik eta, nik uste ez dakit nola baiteko akordioa, ez dakit nola lortzen alden, data zehatz batzuetan, edo egun zehatz batzuetan, edo adibidez sortu diren mutilantzarien talde hauek, gizone bakarri dantza dezatela, eta gero egun ezain berezietan, edo ez dakit nola espliketu gauze da, adibidez. Ados, Raquel, ados. Uste dut ulertu dugula, mila esker estimatzen dugu, eta ea zure atzetik beste dei batzuk ere etortzen diren, nolabait ere iritzi kontrat jarriak izatea, eta mundu guztiaren argudiak entzutea interesgarria delako. Eskerrik asko, Raquel, estimatzen dugu, uste dut elurrek zerbait izango duela esateko. Gauza honitz. Raquelek hor kontatu duena etzen iaz izan, duela 2 urte izan zen, eta nik uste dut elbeteko kasua kontatu behar dela. 2005 urtean, 2008-etik amekara, galduak ziren, elbeten galduak ziren mutildantzak, eta 2005 urtean hasi ziren pixke dantzan, eta emakumezko batzuk badire, plaza guzietara dantzara gaten direnak, eta antziren plazan, eta orduen 3 edo 4 gizonezko atra ziren, eta konbidatu zituzten dantzara beraiekin, eta orduen 5-6 urtez ibili dire gizon emakumezkoak dantzatzen, elbeteko plazan, bestetan. Orduen, normaltasunez, etzen pasatzen alako batean 2011 urtean uste dut, izan zen liskarren bat, berak aipatzen duena Zikiroiate egunekoa ez zen iaz, duela 2 urte izan zen, eta orduen 2011 urtean, alako batean, Zikiroiate egunean, bakizu alkoholak beti indar gehiago ematen du, ez arrazoina, eta orduen hasi ziren oiuak, ateratzen, eta olako liskarra sortu zen. Nik uste dut argi gelditu behar dela, liskarra ez duela sartzen den emakumezko, eta gutiago plaza irabazia baldin badu, 5 urten ondotik liskarra sortzen du, oiuk hasten dena, ateratzen duena, irainka, ez dakiz zer. Horren ondorioz, iaz, etzen mutildantzarik izan elbeten, eta orduen zerrin zuten. Dituzten argumento guztiak erortzen nahi dira pixkanaka. Horre berak aipatu du mutil argumentoarena hori gauza berri bada, ez da gaur haitzen duan lehenbiziko aldia, baina lehen zen beti mutil, argi dago, mutil hau da, eta hori erori da bere pisuarekin mutila zelakoz gaztean, erabe, ezkondu gabea horre, 15-30 urte tarte hortan, ez? Horai erabiltzen dute morroi. Mutildantzaren simbologian ziren morroiak inolaz ere, etxe handiko jendea, alkateak 2 dami nagusi hautatzen zituen, hor luzatzen naiz, baina ez dut merexi, baina ez da inolaz ere morroiarena. Eta gaur egun hor dantzatzen dutenak, ez dira morroiak, ez dira inoren morroiak, batek ertentzun bere buruaren azela, baina horrek ez dit deus ematen. Ondo da, gai amaitzeko, eta debatea saioa bera amaitzeko ere, azken galdera bat egin nahi dizuet. Noiz utziko diogu horrelako debatetan gai hauek jorratzeari? Noizko erabateko irten bidea eta erabateko normaltasuna? Laizter. Hori, laizter nahiko nu. Bueno, nik uste dut, urteak pasa direla eta lehen aipatu dugun bezala, erakundeak eta instituzioak egiten badute bere lana, hau laizter konpontzen da.
Eta orduan beraien esku dago. Gure esku dago hitz egitea, hezkuntza sustatzea eta jarraitzea hartu dugun bideetikan, ez? Bapakia, kasu ez egin eta jarraitu. Bere eskutan dago, eta nik uste dut apostu bat egin dutela eta aurrera jarraitu behar dugu horrekin. Elurre? Bai, bueno, nik uste dut, bai dudik ez bide honean goazi eta etorkizunan dudik gabe ez, logikaren gatik hortara llegatuko da. Nik uste dut jendeak ikusi behar duela pixketez, etika dagoela estetikaren gainetik adibidez, ardura hartu behar dute gure ordezkari politikoek ere, asmentako momentutik hartu izan bazuten, seguraski ez ginen orai solasean egoin eta jakitu izintzen eta bertze zerbait buruz aituko hori ginen uste dut. Nik uste dut jendeak ohitura horiek ez daiela bere kaja hortan gelditu bi aldiz pensatu gabe. Nik uste dute, ailegatuko da, seguru ailegatuko dela, bertzerri haunitzetan ailegatu den bezala ailegatuko da elbeten ere, edo ez dire dantzatuko mutil dantzak, edo berriz ere dantzatuko dire. Jone, amaitzeko, Alardearen seme-alabak dokumentala egin duzu, Alardearen ilobak beste gora bat ezagutuko dute? Ba, ziur naiz. Bai, aldaketak sakonak direnean denbora behar dute, eta nik uste nahi, ari nahi pixkanak aldaketa egiten ari direla, eta gazteak ere sartzen ari dira, eta aldaketa egongo da ziur, zeren beti gizartea evoluzionatzen du, gara beti dago aldaketa bat, eta tradizioak ez badira eguneratzen edo egokitzen, denborak erakusten du baztertuta gelditzen direla. Horrela, da hori da, hausnarketa bat ja neutrala, ez naiz baloratzen hasten edo horre, baina horrela da. Baina gauz bat, gustatuko leitzadake esan eta itxaropena edo dosio bat pertsona daukat. Pelikula egin degula, Alardearen seme-alabak zinemaldian egongo dela eta ondoren ere zinetan eta herritan. Eta ondoren niri benetan gustatuko leitzaidake hau nolabait hezkuntza mailan edo hezkuntza planean sartzea Euskal Herrian erabat ikastetxetan erakutsi, unibertsitan, gazteentzak iztekiten ari gera, etorkizunera hortaz ari gara hitz egiten, eta orduan etorkizune dira gazteak. Da niretzako horrelako gaiak oso gertu ditugunak, ez? Eta horrelako arazo mota sakona ezagutza eta gure lan egin dugu, eta hau jende gaztea ikus dezan eta nolabait eztabaidak sortzea eta espiritu kritiko hori ere bultzatzeko desiatzen dut. Nire behintzat asko eta gustatuko litzaek eta poxa handi hartuko nuke hori ikustea, ez? Ikastetxetan eta gazteen artean hau erakustea. Zuri eta Nikola Sagasti baita, eta gu gainera zorterik honen aupa diziogu Zinemira sailean izango zuen lehiaketa horretan. Mila esker.